Gustatu altzaizue pelikula? Bai, Hombre, politxa. aktoresak pixka txarrak, ez? Nik uste, baina... Bueno, sarrerare merke pagatu duguta. Ja. Alare, bukaera zeukan ireki xamarra, ezin jakin ez da, ezkonduko diren azkenean edo zertan eratzen den asuntoa. Misterioa. Hori momentu zezin da jakin, azkenean, baina eta ni primera duten gaz, da pasan egun esan genuen. Hori, joku bat dakagula, barruan, da gero kanpuan, bai bera baini libre gazela ura. Hori, bakoitzak bere bizitza dakala, Hori da. ametik kanpo, da hori. Hori, hemen barruan dekoguna jolasa da, bakarrik, eta, bueno, Eta datorren asteburuan Morgan, zer, pelikula zertan jarraituko du edo? ez dakit, ez daka grazia ikusen dugu dizugu, ez? Pasako gana ikusiko zue. Ikusiko dugu, seguro. Edo ez. Por cierto, Euskal Herri guztia itxaroten ari den momentu hori, irudi hori. Eukizen duten hemen ja. Atzo bat ikusi genuen. Gogoran hasiko dio txurruri. Apustu bat badaukazula zuk oraindik ere pendiente. Aitorrekin. Momentuz irabazten ari zaizu hemen platoan ja gauzak demostratzen ari da. Eta zuk ere... Baina, etxateko hemen bazenu barruen- zinean gaudela. Hemen barruen ezin, kanpuen be demostra baina da. Zotan, Naomi, hemen gaude? Eta pozutzen naiz? Ez. Txurru. Apustua hau ere galtzen, eh? Ez. Bueno, orduan, Churro, pakete. orain edo bain ere ez, txurru. Ez. Naomi, total, bal gehiago. Ze bakaiago. Ez da egon, Argiak piztuko dituzte orduan, eta bukatu da, eta